Bueno, sistema honetan daukagu berriro errodun ekuazio bat, eta aurreko ariketan egin dutenez lehenengo ordeztu eta gero erro desagertarazi, hemen egingo dugu lehenengo erro desagertarazi eta gero ebatzi sistema. Metodo hau erabiltzen dugunean, ebatzi arte sistema, hau da, x eta y kalkulartu arte ezin izango dugu egiaztatu. Orduan, hemen soluzio osoarekin egiaztapen egin bere izango dugu. Bueno. Errodun ekuazioetan gogoratu erroa bakandu egin behar dela alde batean. Bueno, hori izaten dugunean da batzen edo kentzen agertzen bada zeozereaz, zeozer hori bestaldera pasa behar dela. Bi bat bidertzen badauko, dana osorik, biderkaketa bat berbi egiterakoan, biak berbi egiten denez eta erroa desagertuko denez bebai, ez gara preokupatzen bestaldera pasatzen bi hori zatitzen, zatikiak sortzea, ezer oso geratzen da. Vale? Beraz, ekuazio honetan ingo duguna izango da, dauen moduan, berbi egin alde bietan. Eta gogoratu, berbi hau doala biekin. Orduan geratzen da, lau x gehi bateaz bidertuta, berdin hau berbi. Hau da, ikarratu gehi bi gehi bat. Gogoratu, batu eta gengeta berri beti biderkagura bereziaren formulekin egin behar dira. Vale? Eta beste ekuazioa da bi x ken irui berdin bat. Hau da, sistema holan geratu da. Orduan zengo dugu? Bueno, beko ekuazioan aukeratu zeina askatu, x edo y, eta hori ordeztu. Goi ekuazioan. Aukeratzerakoan, konturatu digara, x-a bakar bat agertzen dela goiko ekuazioan, eta y bi aldiz eta gainera bat berbi. Orduan, bakantzekotan behian, bakanduko dugu x-a, behin bakarrik ordezten dalako. Vale? Orduan, egingo dugu ametik, x-akat. Orduan, bi x berdin bat gehi irui, hau da, x berdin bat gehi irui zati bi. Gogoratu hauze, marko baten jartzea, gero ona etorteko kalkulatzen x-a. Eta orain, ordeztu goian. Bueno, ekuazio honetan, ekuazioa aldo idatzi lehenen bidertuta hauek, bi hauek, hau da, lau bider x eta lau bider bat. Edo, bueno, dagoen modan ebiko. Lau bider, bat gehi irui zati bi gehi bat, berdin, ikarratu gehi bi gehi bat. Bider lau egiten badu, hau, geratuko da, lau bider bat gehi irui zati bi, hau da, bi bider, lau zati bi, simplifikatu, bueno, ipiko, lau, hobetu ikustuko zau, bat gehi irui zati bi gehi lau, bai? Hau honeaz eta hau honeaz bidertu. Bai? Ze, bi batu gai ditugu. Bata da zatikia eta bestea zenbaki bat. Bider lau egiterakoan, hemen, zati bi egin behar dugunez, lau zati bi geratzen da, eta biaz bidertuko dugu parentesia. Vale? Jo, baina desastre geratu da hemen. Holanika. Berdin eta bestaldian ez dugu ezer egin, bera, bardin geratzen da. Orduan, lau zati bi geratzen denez, bi bider bat bi, gehi bi bider iru x, bider iru zei, gehi lau, berdin, ikarratu, gehi bi, gehi bat. Dana eskumara pasako dugu, ikarratu positibo dalako hor, bai? Ikarratu, bi i, ken zei minus lau i, eta gero, bat, ken lau ken bi, bat ken zei, minus bost. Berdin, 0. Vale? Edo 0 berdin hori. Vale? Alde bietan aldenez ipini, horanik. Orduan, i, izango da, minus b, lau, plus minus. Bekarratu, amase, ken lau, bider bat, bider minus bost, zati, bi bider bat. Hau da, amasei gehi hogei, hogeta amasei, erro hogeta amasei, zei.
Lau plus minus 6 zati bi. Hau da, bost edo minus bat. Vale? I kalkulatu dugunez, x-a kalkulatu orain. Eta orain, x-a izango da, bat gehi iru bider bost zati bi. Hau da, 15 gehi bat 16 zati bi, sortzi. Hau da, soluzio posible bat, x berdin sortzi, i berdin bost. Gero egiaztapena izan begu, egin behar izango dugu. Eta gero, i minus bat bada, x izango da, bat ken iru zati bi, hau da, minus bat. Beste soluzio posiblea, minus bat, i berdin minus bat. Eta orain, egiaztapena egin behar dugu. Egiaztapena nun? Lehenengo ekuazioan, hasierako ekuazio horretan. Vale? Orduan, x-a sortzi i bost danean, daukagu, bi bider erro sortzi gehi bat, hemen daukagu, erro sortzi gehi bat behatzi, erro behatzi iru, bi bider iru, 6 da. Eta, i gehi bat, bost gehi bat ere, 6 da. Beraz, soluzio hau ze, hau ze soluzioa, baliogarria da. Bai? Balio du. X-a minus bat, i minus bat danean, daukagu, bi bider erro minus bat gehi bat, emoten dau minus bat gehi bat, bai, erro minus bat gehi bat, minus bat 0, erro 0, 0, bider bit 0, berdin 0 da, bai, beraz, balio du be bai. Orduan, bi soluzio ditu sistema honek. X sortzi i bost, edo minus. X minus bat, i minus bat.